Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egunon guztioi, Goiuri, Mai, egunon. Egunon, Iñigo. Egunon ekipo, konturatu zeate, gaur da nire urteko azken programa. Epa, ze azkar pasatzen den denbora. Ez al duzue uste urte batetik bestera pasatzea, beste herrialde batera joatea bezalakoa dela? Bai, bueno, baino askoz erosoagoa, ez da. Bai. Gaur pertsona migratzailearen nazioarteko eguna da. Nazio Batuen Batzar Nagusiak pertsona migratzailearen nazioarteko eguna izendatu zuen abenduaren 18a. Batzarrak 2000ko abenduaren 4an aldarrikatu zuen 55-93 ebazpenean eta halaxe dio. Munduan dagoen migratzaile kopuru handia gero eta handiagoa dela kontuan hartuta, nazioarteko komunitateak gero eta interes handiagoa duelako, migratzaile guztien giza eskubideak benetan babestu eta bete behar ditugulako, eta migratzaile guztien giza eskubideak eta oinarrizko askatasunak bermatzen jarraitzeko beharra nabarmendu behar dugulako. Ba begira, 18. mendean, dantzari italiar bat Londresera emigratu zen. Bere ezizena Iron Legs. 1778ko gaurko egunez jaio zen Londresen bere semea, Joseph Grimaldi, historialari askoren ustez lehen paiazo modernoa. Grimaldi izan zen bere publikoarekin aktiboki elkar eragin zuen lehena. Bere emanaldietan, abestietan eta txisteetan, parte hartzera gonbidatzen zituelako. Mimo, akrobata eta komikoa izanik, Sadler's Wells zaldi zentroan lan egin zuen, eta bere ospea pantomima paiazo gisa lortutako arrakasta ugariek sendotu zuten. Hurrengo protagonistarekin goaz. Bere aitona-amonek Ukrainiatik Estatu Batuetara emigratu zuten 20. mendearen hasieran. Samuel eta Rebekak Cincinnatin ezagutu zuten elkar, eta hamarkada batzuk geroago jaio zen beraien biloba, Steven Spielberg. 1946an jaio zen Cincinnatin Steven Spielberg. Migrazioaren gaia oso presente dago Spielbergen filmetan. The Color Purple, Empire of the Sun, Schindler's List eta bestelakoak. Zientzia fikzioan ere Spielberg beste mundu batean abandonatutako norbaiten historia kontatzera ausartu zen. Azken finean, egoera horretan aurkitzen da ET estralurtarra. Goazen hurrengoarekin. Bere aitak Ekuadorretik emigratu zuen eta bere amak irlandar eta alemaniar arbasoak ditu. 1980an jaio zen New Yorken Christina Aguilera. Christina Maria Aguilerak oso haurtzaro gogorra igaro zuen. Bere amak eta berak aitaren tratu txarrak jasaten zituzten. Christinak txikitatik abeslaria izan nahi zuen. Etta James, Whitney Houston eta Madonnaren eragina izan zuela dio. Eta horrez gain, The Sound of Music musikala inspirazio iturritzat duela. 1989an bere lehendabiziko diskoa atera zuen. Mundu osoan 12 milioi kopia saltzea lortu zuen. Christina Aguilerak sari ugari irabazi ditu, horien artean aipagarrienak 5 Grammy sari eta Grammy Latino bat. She comes through the club looking for a good time. Gonna make that shake, that money on a dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. Baby, now just comes alive. Under the spotlight, all the girls wanna fall in line. We say, hey, here come the ladies, about to give a little show. Hey, here go the boys, they gonna show a little more. Ba, adibidez, The Rolling Stones taldeak ere Ingalaterra utzi behar izan zuen, hori bai, beste arrazoi batzuengatik. 1971ko udaberrian munduko rock and roll talderik handienak Rolling Stonesek jakin zuen dirurik gabe zegoela eta Ingalaterra utzi beharko zuela Britainia Handiko errenta zerga ordaintzea saihesteko. Frantziako Ribierara joan ziren eta disko berria grabatzen hasi ziren Villanelcoteko sotoan. Keith Richardsek alokatu berri zuen itsasertzeko jauregi dotorean. Emaitza Stonesen disko bikoitz bakarra izan zen, Exile on Main Street klasikoa, erbestea kale nagusian. Happy, pozik. Abesti honetako abeslaria Keith Richards bera da. 1943an jaio zen musikari britainiarra Kent konderrian eta 1962an The Rolling Stones taldea sortu zuen. Beraz, Jack Sparrowen aitak 60 urte baino gehiago daramatza gitarra jotzen. Harrigarria. Keith Richards jaio zen egun berean emigratu ez zuen norbait, baina bere lurraldean atzerritar sentitu zen norbait jaio zen. Steve Biko, hau bai harrigarria. Stephen Bantu Biko King Williamstownen Hego Afrikan jaio zen 1946an apartheidaren aurkako ekintzailea izan zen. Bikok Black is Beautiful edo beltza ederra da leloa sustatu zuen eta jarduera horiengatik unibertsitatetik kanporatu zuen. 1972an Durbanen Black Community Program sortu zuen Hego Afrikako komunitate beltzeko anaien garapen politiko eta sozioekonomikorako eta apartheidaren menpekotasun inhumanotik autoemantzipaziorako ekintza positiboak sustatzeko egin ere. Gauza asko egin zituen, eh? Bai. 1977an atxilotu egin zuten eta poliziak egindako torturen ondorioz hil zen. 10 urte geroago Richard Attenboroughek zuzendu eta Bikoren bizitzan oinarritutako Cry Freedom askatasuna oihukatu filma estreinatu zuten. Bikoren papera Denzel Washington aktoreak antzeztu zuen. Eta 1737an historiako lutierrik mitikoena hil zen Cremonan, Italian. Antonio Stradivari, cosa fai? Bere 93 urtetan ia ez zuen bere jaioterria zen Cremona utzi eta ibilbide luze horretan ia 1400 instrumentu egin zituela kalkulatzen da, gehienak bibolinak. Etxetik irten gabe bere instrumentuen magia munduan zehar garraiatzea eta haien soinua eramatea lortu zuen. Gaur egun bere Stradivarius instrumentu batzuek 100 milioi euro baino gehiagoko prezioa lor dezaketela kalkulatzen da enkantean. Ez dago bibolin baten musika bezalakorik munduan zehar mugitzeko. Ba, bidaiatzeko prest gabiltza, eh? Gure gaurko gonbidatuekin bidai ederra egingo dugu ere. Atauniker elkarteko Jesus Aizpurua etorriko da. Kepa Fernandez de Larrinoak antropologiaren eta poesiaren munduen artean bidaiatzera gonbidatuko gaitu. Eta Ander Zubillaga musikaria gurekin izango dugu. Hark gidatzen duen musika eskolak 50 urte bete ditu eta ikasleekin kantu berezia sortu dute belaunaldi ezberdinak, estilo ezberdinak, bihar kontzertua eskainiko dute gainera, hau guztia ospatzeko. Ba, honekin guztiarekin ez dugu pasaporterik behar, eh? Bidaiatzeko prest zaudete? Ba, goazen. Bai, bai. Haizeak bidaiatzen duenean ez du paperik behar. Horregatik, haizeak jotzen duenean, Paperak hegan jartzen ditu. Egunon bizitzaren migranteok, abenduak 18 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin, jaun andreok, Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Egunon guztioi, gora migranteak! Eta zuekin, entzuleok, Goiuri Ezeizarandia, egunon! Egunon! Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1085garrena du, goizak 10:18, abenduak ere 18, gu 18 izateko 15 falta, baina hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko prest etorri gara. Esandakoa, Naiz irratian zaretela, bigarren kafean ongi etorri. Osteguna da, giro nahiko txukuna du Euskal Herriak. Guk badaukagu puntu bat atzoko Gernikako saio bereziaren ajearena. Badakizue Gernikako Astran izan ginela atzo, nolabait, Guggenheim Urdaibai gertatuko ez zela jakin eta, biharamun horretan, honengatik borrokatu duen gizarte zibil eta elkarte antolatuei halako aitortza egin eta euren, iritzi, sentipen eta bestelakoak bizitzeko, eta egia esan, oso oso saio ederra izan zen han Gernikan eta Busturia aldeko jendearekin, egin genuena. Eta horrexegatik, Goiuri, pentsatu dut gaur goxo-goxo hasteko moduko kantu hau egokia zela. Bai, gustatzen zait, eh? All the Ways, The Secret Sisters eta Ray LaMontagne handiaren arteko, elkar lan honekin abiatzen ari gara gaurkoa. Feeling, been pulling you in. Allow me to touch ya, hold ya, baby, just say when. I could work you like a Eta gure txatera begira ere jarriko gara, maite dutetan murgildu aurretik. Egunon, nik ja taloa eta txistorra jandet, dio Gorkak. Taloa eta txistorra? Gaur, zer da ba? Urretxu Zumarraga inguruan izango da Gorka, Santa Lucia ospakizunak atzean utzi zituzten, larunbatean. Eta Santo Tomas da laster, igandean izango da, baina oraindik ez, ez? Herri batzutan mugitu egiten dute Santo Tomas. Ta Gorka beti aurretik, hori esan behar da ere. Hori ere egia da. Iñigo Bueno, agian besterik gabe erabaki du gaur taloa nahi zuela. Eta berak egin du. Hori ere izan liteke. Hori ere izan liteke. Iñigo, ze txapel ederra, inoiz ez zaitut ikusi txapelarekin. Egia esan uste dut irratsaioa txapelarekin ez dudala inoiz egin. Eta hemen, katxondeo mordoa daukat, Mike dio, pinguino baten antza daukadala. Chili Willy. Chili Willy, I'm Chili Willy. Marrazki bizinetako pertsonaje ospetsu bat. Eta batez ere, sentitzen dut, niri estetikak, ez dit gehiegi kezkatzen, oso gustura nago txapelekin azken aldian, baina, gure kaskoak, urruntzen dizkit belarrietatik. Dauzkat bi artile geruza, kasko eta belarrien artean, eta orduan pixka bat, soinu irratsaio honen errealizazioan, erreferentzia pixka bat aldatu zait. Beraz, entzuleok zerbait arraroa somatzen baduzue, ez zarete zuek, nere gorritoa da. Uste dut hori izango dela arazoa. Oso grazioso zaude, eskerrik asko, Gorka. Nire maite duta da, ze ona, Bizkaibus eta lurralde guztitan alde mugi erabili. Horrek esan nahi du mugi barik eta bestelakoak elkartu zaizkigula. Hori da. Euskal Autonomia Erkidegoan. Hori da. Bueno, ez da gutxi. Gehiegi ere ez. Bueno, eskakizuna, bazen eskakizuna, ez? Jendeak eskatzen zuen, ba, ez dakit, barik txartelarekin Donostian, ba, autobus bat hartu ahal izatea, adibidez, Azpeitira joateko, eta bueno, ba, jarri dute martxan, eta antza denez, Gorkari ondo datorkio, beraz, gu ere pozten gara. Oso ondo, Gorka, ba horrek emango dio aukera, Gorkari oporrak hartuko dituen honetan, batetik bestera errez mugitzeko. Ander Zubillaga, ze ona, ba, eta ze ona dantza diote hemendik, 34. Eta beste mezu bat, aupa town, zorionak Ikera town. Bueno, ba, Gorkak dagoeneko gure kamaratik nonbait ikusi du, ba, esan dugu gurekin izango genuela Jesus egia da. Ba, goizeko 10:23 diren honetan, Mai Gorostiaga Pozo zure maite duta eta maite dut eza, biak entzun nahi ditugu. Bai, gaur, bueno, protagonista bakarra, Bilbo, Bilbo hiria, maite duta eta maite dut eza, maite dut ezarekin hasiko naiz, bueno, bi titularra, bi prentsa titularra. Pasa den astean irakurri nuen horrelako titular bat, Deian, jartzen duela, Bilbon eklipse bat izango dala hurrengo urtean. Ui. Abuztuak 12. Osea, Bilbon izango da eklipsea. A ber, mesedez. Horrek zer esan nahi du? Santurtzitik ez dala ikusten, Getxotik ez dala ikusten, Gasteiztik ez dala ikusten eklipsea. Osea, titularra baldin badirudi Bilbotik bakarrik ikusi daitekeela eklipse oso hori, ez da, ez dakit, ez zait gustatzen. Horrelako Bilbo izena agertzen denean horrelako egoeran, Ez da izango igual, zera, mitoaroaren kontzertuari buruz ari dela? Ez. Ez, ados. Ez, abuztuak 12 nasak dio, eklipse osotasun bat, franja datorrela Galizitik, Mediterraneora, bai, bueno, ikerketa txiki bat egin dut. Egin duzu, ados. Eta Bai. nere zalantza da, nola dago mundua mai, baldin eta aurreikuspen gehiagorekin, dakizkigun kontzertuak eklipseak baino. Baita ere, baita ere. Ze gauzak, eh? Baina sarrerak ez dira saltzen eklipserako. Ez, bueno, sarrerak ez dira saltzen, baina Santurtzin ez dira sarrerak geratzen. Ba, bai egia da, hoi, eklipse oso importante dela, aspalditikan ez dela, gertatu horrelako eklipse oso bat hemen Euskal Herrin, eta abar. Baina, jo, ez da bakarrik Bilbotik ikusiko, ez? Eta askotan, ba, puntu hori, handitasun hori, ba, ez zait gustatzen, eta alde hortatik ez dut maite Bilbo. Hoi bai, beste titularra, eta hau, Gabonetan elurra egingo du Bilbon. Eta titular hau izugarri gustatzen zait, eta izugarri maite dut. Gabonetan elurra egingo du Bilbon. Justo, abenduak 26tik abendu 30era. Zeren Slava Polunin paiasoa bere ikuskizuna Snow ekarriko du Arriaga, antzokira. Eta nik izugarri maite dut Eslava. Eslavak dauka, Paris ondon, jauregi bat, Le Moulin Jaune, dela sortzaile zentru bat, izugarria, paiaso, ez dakit, guretzat erreferente handi bat, el Circo del Sol egon zala Alegrian, ja 75 urte ditu, eta bere ikuskizuna Snow zoragarria. Ez dakit, sarrera gutxi geldituko dira, baina erne egon eta ahal baduzue aukera hau ez galdu. Bizitzan behin ikusi behar dela Eslava. Maite zaitut. Where once the wind was at my back, now the sea's gone slack, no seabirds wheeling. Has all of life gone off the rails, torn my sails and left me drifting, drifting. Utziko duzu hemen, zera, frikikeria bat komentatzen, baino Misty Morning Rain kantu honetan, Ray LaMontagne, ari gara oraindik entzuten, haren kantakerak gogoratzen dit, mordo bat, zera, Rodríguez Searching for Sugar Man Bai, bai. artista. Ez dakit, Sixto zan, bere izena, Sixto, bai, Sixto Rodríguez. Sixto Rodríguez, abeslariaren kantakera gogoratzen dit pilo bat. The falling rain, all is here and gone again. Moonlight so bright, softening upon the shore, all that was will be no more. So Mister Inork ezagutzen ez badu, historia oso kuriosoa da, Sixto Rodríguez Estatu Batuetako abeslari bat da, bere gaztaroan disko bat edo bi argitaratu zituena, arrakasta handirik gabe, baina norbaitek horrelako diskoren bat, Hego Afrikara eraman zuen bere maletan, Hego Afriketan, disko hori irratietan jartzen hasi zen norbait, jendeari gustatu, han kopiak egiten hasi ziren, eta handik, urte askoren bueltan, norbaiti bururatu zitzaion artista hura, zeinak Hego Afrikako, imaginario musikala nolabait, bueno, definitzen zuen, edo imaginario musikal horretan pisu handia zuen, topatu behar zela, nonbait egon behar zuela, urte mordoa zeraman Sixto Rodriguezek kantatu gabe, eta hantxe espediziotxo bat, eta horren parean dokumental bat, Searching for Sugar Man, Rodriguez topatzeko, eta Sugar Man kantua entzungo dugu segituan, nolabait historia hau borobiltzen jarraitzeko, bira bat sortu zuten horren harira, eta mundu mailan aritu zen. Esango nuke Espainiar estatuan ere aritu zela, ez dakit Frantziako estatuan aritu ote zen, baina buelta handia egin zuen Europatik, eta nolabait, bere musika arrakasta, erabat alboratuta zuen pertsona honek, gerora izan zuen, arrakasta handia, bai dokumentalaren ondoren, eta baita, dokumental hark bideratu eta aurrera eraman zuen, musika bira hartan. Eta hau kontatu nahi nizuen, gogorarazi dielako. Eta oso oso artista berezia da Sixto Rodriguez. Sweet Mary Jane, Sugar Man. Goiuri Ezeiza Arandia, zein da zure maite duta? Gaur ere maite dut eza. Gaur ere haserretik. Gaur baita ere. Nik ez dut zalantzan jartzen, haserre egoteko arrazoirik falta zaizunik. Bai. Baina bai jartzen dut igual zalantzan saiakera gutxi egiten duzula positibotasunera heltzeko. Gauza baikorragoa gurera ekartzeko. Baina tira, ondo, zure aukera, zure autua hori baldin bada. Bida, begira, 2026rako jarriko diot neure buruari erronka, maite dut ez bat aipatzen dudan bakoitzean, hurrengo egunean maite duta izan behar duela. Ezin ditudala bi egunean jarraian. Hori ondo beteko bazenu, gutxienik 40%ko orekara eramango gintuzke. Bueno. Ez da gutxi, eh? Ah, hori da, bai. Oraintxe 90ean zaude, ez kor. Baina 2026tik aurrera. Mike barre egiten du. Bai, bai. Matematika hutsak. Ados. Oraindik utziko didazu haserrean eta tristuran murgiltzen. Bai, bai, noski. Batez ere tristuran, hemen tristura aldarrikatzen dugu. Bueno, kontua da, ikusi dudala Bizkaiko suhiltzaileek, bere buruaz beste egiten saiatu den mutil baten bizitza salbatu dutela, ez? Eta hau, ohikoa da, suhiltzaileei askotan egokitzen zaie horrelakoak egitea, baina hau eginda gaurkoan, ez dakit, hedabideetan agertu da, ze kontua da, suhiltzaile batek pertsona honekin, konektatzeko bilatu duen modua izan da kolakao bat elkarbanatzea. Ze, pertsona hau, zegoen, gazte hau zegoen Arrontegiko zubian, Barakaldo eta Erandio lotzen dituen, zubian, eta bere buruaz beste egin nahi zuen, eta han iritsi zen suhiltzailea, eta hizketan hasi ziren, eta suhiltzaileak kontatzen duenaren arabera, berak nahi zuena zen, denbora irabazi beste suhiltzaileek sistema bat prestatzen zuten bitartean, gaztea bota ez zedin, eta hitz egin pertsona honekin, ez? Eta orduan bururatu zitzaiola kolakao bat eskaintzea, eta ber, elkarrekin kolakao bat hartuko ote zuten, eta gazteak esan zion baietz. Eta kolakaoa galletakin hartuko zutela elkarrekin. Eta orduan, azkar batean, suhiltzaile parkean kolakaoa prestatu zuten, eta eraman zioten gazteari. Eta orduan, nola bitxikeria hori duen historiak ez, kolakaoarena atera da hedabideetan. Eta orduan ni joan naiz albistea irakurtzera, eta ikusi dut, egunkari bateko webgunean 33 iruzkin zituela albisteak. Eta orduan pentsatu dut, buah, ja ze inozoa ni. Jo, seguro dala jende asko esanez, ai, begira ze polita, ze istorio polita, kolakaoa, txokolatea elkarrekin. Ba, ez? Iruzkin gehienak dira, ze tontakeria, beste mena bat atentzioa deitu nahiean, bota izan balitz hobeto, suizidatu ez den suizida bat, a ze tontakeria, iruzkinak dira izugarriak. Eta istorioa da, pertsona bat hain gaizki dagoela, saiatu dela bere buruaz beste egiten, eta beste pertsona batek lagundu diola, eta ez duela lortu eskerrak. Eta iruzkinak dira, izugarriak, eta gertatu zaite ez nuela espero, eta nik pentsatzen nuela iruzkinak izango zirela, jo, ze lan duina, Iñigo izeneko suhiltzaile honek egin duena, a ze hau paso Iñigo, eta ez, eta geratu naiz, ez dakit, barrutik hautsita bezala. Ez zait harritzen. Hautsita dagoena akaso gizartea da, horrelako zerbaiten aurrean erreakzio horiek, jasotzen ari bagara, baina egia da, sareak ere badirela espazio xelebre xamar bat, gizartearen isla neurri batean, suposa dezaketena, eta beste neurri batean, agian ez direnak ez, pentsatu nahi dut. Bai, nik ere hala pentsatu nahi dute, agian, gainera Hor ere ondo oreka bilatzen saiatu behar gara, ze egia esan orokorrean iruzkinak egiten dituenak egiten ditu kexatzeko, ez? Askotan gauza bat ba ez dakit, tontakeria dirudi, baina hotel batera joaten zarenean bezala, ez? Zerbait gaizki ikusi baldin baduzu, agian iruzkina utziko duzu, baina gustora egon baldin bazara, agian, ba, listo, gustora egon zara, eta ez duzu esaten, bai, idatziko dut gustora egon naizela. Eta orduan iruzkin gehiago daude gauza negatiboenak, eta pentsatu nahi dut hemen ere, ba, kexa gehiago daudela, edo iruzkin itxusi gehiago daudela, ba horregatik, ez? Baina, ba, zuekin elkarbanatu nahi nuen, ze tristea geratu naiz. Niretzat oso paradoxikoa da ere, porque orain dela urte, batzuk urte desente esango nukela, Kolakao abesti ofizialak aldatu zuen bere letra, hasieran zeukalako negrito aipamen bat, eta bueno, gizarte presioa dio, edo, denborak aldatzen direlako, ba, bueno, berritu zuten letra hori, eta oso positiboa da egungo letra, eta oso paradisikoa da, ba, hau entzutea gaur, ez? Nik ere nere maite dut elkarbanatuko dut gure entzuleekin, eta pixkat, iraganera begirako maite dut, da, atzora begira, ez oso urrutira, baina lehen aipatu dugu, ez, atzo Astran egon ginela, eta nik erresistentzia pixka bat ere jarri nahi diot, gauzen, iraunkortasun ezari edo hain azkar gertatzen den guzti honi, ez. Esfortzu handia egin genuen guk, baina bereziki ikaragarrizko lana egin dute hilabeteetan, ba hantxe Gernikan eta Busturialdean, Guggenheim, museoa, ez sortzearen, ba, alde edo sortzearen kontra, ez, lanean aritu den, Stop Guggenheim Urdaibai plataforma, eta hantxe uste dut oso oso momentu bereziak bizi izan du genituela. Uste dut, Eider Gotxi, ba, bueno, mugimenduko bozeramailearekin bereziki, ba, oso gauza, interesgarriak, indartsuak, sortu zirela, bai, patronatuak esan du, ez duela Urdaibain, sortuko museo hori, eta badirudi gainera ez dela gertatuko etorkizunera begira ere, baina hausnarketa bat ere geratzen da hor airean, ez, eta da zenbat jendeak eta herri mugimenduak gainera inongo aitortzarik izan ez duen, instituzionaldetik inongo aitortzarik izan ez duen herri mugimendu honek, ba, zelako lan egin duen, eta ze koste pertsonal dagoen horrelako, bueno, ba, erresistentzia mugimendu baten atzean. Beraz, gaurko nere maite duta eurentzat, Eider Gotxi eta talde guztiarentzat, ba, badakidalako gaur egongo direla oraindik pozaren, aje horretan, baina gorputza indarrez, txikituta ere bai, eta horrexegatik galdetu genion, atzo, gure irratsaioa amaitu aurretik. Ordu asko sartu ditugu hemen, eta beste leku batzuetatik kendu ditugu, lagun, familia, eta bueno, hori guztia motxilan daramagu. Atseden hartzeko momentua da, baina merezi izan dau, inongo duda barik, neke honek merezi izan dau. Eta bidean ezagutu ditugun pertsonak, gehienak oso oso interesgarriak, nik behintzat niraigakin daramatzat, betiko, orduen guzti hori positiboa da. Nekearekin konparatuta, ba, neke ahaztuko zaigu. Gabona pasatuta hori ja ahaztuta dago. Eta beste guztia hor gelditzen da. Beraz, borrokak merezi du. Eta hori da hemendik atara behar dugun, ikasketa. Borrokak merezi du. Eta Euskal Herrian hainbat borroka daude. Eta borroka guzti horiek seguru, txikiagoak edo handiagoak, guztiek mereziko dute. Eta jentea dudan badago holakoetan sartu edo ez, nik animatzen ditut benetan sinesten badute sartu daitezen. Ze bakoitzak bere aletxoarekin, gauza handiak egin ditzake. Eta banaka ez gara ezer, baina taldea egiten dugunean, gauza handiak egiten ditugu. Ba, banaka ez gara ezer, baina taldeka aritzen garenean gauza handiak egiten ditugu, esaldi horrekin nolabait, bueno, maite dut hau amaitu nahiko nuke. Ba, atzo Eider Regotxik esandakoen artean asko nabarmendu daitezkeelako, baina ziurrenik hau, ez da, zenolako, bueno, ba, asebetetzea duten egindako lan horrek guztiak emaitza bat egin duelako, eta tira, ba, joan daiela hemendik nere maite duta, atzo ere nolabait nabarmentzen saiatu ginen elkarte horrentzat, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideentzat. Gezur guztiak kabitzen dira zuen egietan. Atzo Gernikako Astraren 20. urteurrena ospatzen aritu ginen. 2005ean okupatu zuten gazteek arma fabrika zahar bat kulturari herrian espazioa egiteko. Urte berean, handik 89 kilometrotara, hainbat lagunek elkarte berri baten aurkezpen ofiziala egin zuten, eta horrela Ataun Iker jaio zen. Nahi genuke gaur neurririk ez duen zauria. Nola zaintzen da irrifarra. Tira bai, aurkezpen ofiziala 2005ean izan zen, baina jaio 2004ean jaio zen. 11 lagun elkartu zirenean Ataunen nahiko itzaldua ikusten zuten kultura suspertzeko eta indartzeko. Bi hamarkada igaro dira eta helburua ez da aldatu. Kultura eta historia ondarea jasotzea, gordetzea eta zabaltzea. 20. urteurrena ospatzen aritu ziren pasaden urtean, baina ez pentsa lasaitu direnik, agenda betea baitute. Eta guk gehiago jakiteko, Jesus Aizpuruak gonbidatu dugu gurera, egun on. Egun on baita zuei ere. Aipatu dut, 20. urteurrena ospatzen aritu zinetela pasaden urtean, ez? Ze jaio 2004ean jaio zen, 2004tik 24era, ba, hoixe, 20 urte, eta askotan oinarritzen gara, ba, urteurrenaren, ba, urte horretan, ez? Ba, aurten 20 urte eta ospakizunak, baina gero zer, bueno, orain hurrengo urtean gaude, 21. urtean, eta zuek lanean fin-fin jarraitzen duzue. Bai, 20. urteurrena izan zan, baina besterik gabe. Zan, ospakizunik izan, bakarrik gogorapen bat. <laughs> Aurrera jarraitzeko indarra egindakoaren balorazioa egin zen da. Besterik gabe, eguneroko errutinan jarraitu genuen lehengo asmoekin, ekimenekin, da, ahal dala gauza berriek txertatuz, eta behintzat, ildo nagusiari eutsiz. Beraz, mugarri, baino inongo, ez dakit, balantzarik sortu ez zuen, mugarria, iritsi eta segi lanean horixe egin zenuten. Bai, gutxi gora behera urteetan zehar, ba, hala moduzko urtean zeharreko egitura bat edo badugu, hainbat arlotan da horri jarraitzea besterik, ez dugu egin? Hor, hainbat arlo daude, nahi baduzue gero adieraziko ditugu. Aipatu dut nik, helburu batekin jaio zela, ez? Ba, kultura suspertzeko eta indartzeko asmoekin. Aldatu da helburu hori urte hauetan? Ez, hori sortu zanen, ba, herri txikitan, Ataunen bezala, ba, herria zeon oso politizauta. Eta orduan, politika zeon, eta kultura zeon albora utzita. Eta pentsau gendun, hori ezinezkoa zela, eta hala, elkartu ginen, jende ezberdina, eta baina hala jarraitzen dugu, eta hasi ginen pixkanaka Iker izena jarri genion, Ataun Iker, ikertzearekin, jasotzearekin, orduan elkarrizketa bat, grabatzen, da hasi ginen pixkana, pixkana, eta gero ba, jarraitu dugu, ekimen, gure ustez, aurrea begira interesgarriak direnak. Adibidez, herri bisitak, ez? Eta, ia badamatzagu ez dakit urte batzuk, eskolako haurrekin, eskolan azkeneko urtea egiten duten haurrekin, hurrengo urtean, 11 urtekin edo dira, herritik joan egiten dira. Lazkaora, Beasaina edo horra joten dira. Orduan, joan baino lehenago, pixka bat herria erakutsi, ez? Orduan, ibilaldi bat egiten dugu, pare bat irakasleekin herrian, herriko bazterrak eta lekuak eta, erakutsiz, toponimia, mitologia, bueno, non noa dabiltzan, non bizi diren, eta badakigu, gero berandu izango dala. Eta orduan, ea zerbait geratzen zaien. <laughs> Eta holaxe jarraitzeko asmoa dugu. Eta ze erantzun jasotzen duzu, eh? Beraiengandik? Bueno, beraientzako goiz pasa polita izaten da, eskolatik kanpo eta nahiko libertatea, ez? <laughs> Baina, ba, aurten esate baterako, ba, bukaeran inkestatxo bat egin diegu inguruko lekuei buruz, eta abar da, ba, oraindik nahiko batzuk bai, badakite, baino, toponimia adibidez, ba, ikusten da galtzen ari dela, maila hortan. Adin hortan, hortik gorakoen artean ere, bai, baina horien artean. Orduan, bada zenbait gauza, hori ere, kulturaren zati da, eta hori galtzen badegu, <laughs> ja, lekun izena galtzen baditugu, <laughs> norgean ere, gure izena ere galdu egingo dugu, eta, bueno, ba, aurten ere, bueno, aurten, datorren urtean ere, egingo dugu, holako saio bat. Horiekin, ikasle horiekin, eta bestelako bisitak izaten ditugu, kanpotik etorritako, eta horiei berdin, erakusten zaie daukaguna. Egiten, transmisioa oso garrantzitsua delako hori behin eta berriz aipatzen dugu, irratsaio honetan, ez? Eta egiten duzuena erakustea oso garrantzitsua da baita ere. Aipatu duzu, ba, hainbat pertsona ezberdin elkartu zinetela elkartea sortzeko, eta orain zenbat zarete? Bueno, zenbat, ba, 40, ez dakit zenbat, ba, gera behintzat. Zera, kuota txintxo txintxo ordaintzen <laughs> dugunak, ez? Hau dugunok. Baina, horietatik, gehienak hartzen dute parte, batean, bestean ez bada, hor gertatzen da, bertan bizi direnak eta kanpoan ere diaspora, esaten digun hortan ere badira, eh? Orduan, lautatik, bat edo kanpoan bizi da. Ni ere kanpoan bizi naiz, nahiz eta ardura batzuk izan. Bueno, aipatu dituzu, herri bisita gidatuak, baina bestelako kontuak ere egiten dituzue, ba, ez dakit, hitzaldiak, erakusketak, eta orain oker ez banago, kontzertua ere, Gabonetako kontzertua gainean dago, Eguberri kontzertua, Joxe Kerejeta gogoan, kontzertu berezia antolatu duzue, larunbaterako, arratsaldeko 7etarako, Ataungo San Martin elizan, ez da? Bai, han, zorionez, San Martin elizan badago organo barroko romantikoa edo. Adituek diotenez, esaten dutena 1771koa. Oñatiar Lorenzo Arrazolak egindakoa. Eta orduan, urtetan han egon da, eta orain dela urte batzuk, berritu zan, da orduan, organoak behar du berritu bakarrik ez, baizik astindu, eh? Orduan tarteka afinazioa eta izaten da. Eta horren, bueltan, ba, urte askotan izan zen Joxe Kerejeta hori bertako organo jole, hura joan zen, eta hantxe zegon soinuak han zeuden barruan, baina ez ziren entzuten, ez? Eta orduan pentsau gendun hori astindu bat eman behar zitzaiola, eta, lagun bat, lazkaotar bat, Iñaki Sánchez egin hitz egin duen, organo ikasten ari zan, musiken ikasten ari zan, ikaslea, baina oso argia, esan duen, etorri hai, hilen behin edo, a ber, ikasle batzuei emango zien, organoa erakusteko, ba, klase batzuk eta bar. Bueno, hola hasi ginen, erdi izean, eta hor jarraitzen du, ja, laugarren, bosgarren urten, eta badie hiru ikasle, hasieran kanpokoak hasi ziren, nahiko helduak, eta orain kanpoko bat o beste, eta gero bertakoak, guri interesatzen zaigu, ba, bertakoek ere gai horrekin, lotzea, bestela kanpokoak ikasi eta bitartean, ba, organoak bizirik jarraitzen du. Ni gogoratzen naiz, orain dela aste batzuk gaiaz pixkat aldatzen, aipatu genuen hemen, Ataungo Barrunbeak liburuaren aurkezpena, Fontenlarena, Ataun Ikerretik, argitaratuta, eta jo, nei atentzio izugarri deitu zidan, esaldi, Ataunen badago oraindik gizakiak zapaldu gabeko lekurik, ez? Edo, bueno, hor barruan badaude oraindik leku pilo bat, inoiz ez garela jun, eh? Bai, bai, bai. Ba, ikasleekin bisita egiten dugunean, elizara ematen ditugu eta organoa ere, bai, eta gero organoan barrua ere erakusten digu han dauden, eta dakit zenbat esaten dut, 4,000 tutu, eta, bueno, hauspoa bera, orain, elektrikoa da, baina garai batean, gu hor ibilitakoa gera. Garai batean, hauspotzailea behar zuena, organistak. Bai, orduan, argia joaten zenean, akolitook edo apaiz laguntzaileei, esan, txt, etorri hai, gora. Eta astindu, eta bestela organoak, haizerik gabe ez du funtzionatzen. Orduan, horrekin, gauza horiekin harritu egiten dira, eta bertan dago, ez dago. Kalifornia joan barrik, gauza harrigarri ikusteko. <laughs> Gauza bitxia. Bueno, aipatu dugu Ñareginen organoarekin, musikarekin, leizeak aipatu ditugu, hemen argi dago Ataun Ikerrek behintzat, hemen ikerketa erdigunean jarrita eta kulturaren sustatzea erdigunean jarrita, alor pila bat ikutzen dituzuela, ez? Izan daitekelako bat kultura, izan daiteke beste bat ingurumena, historia, ondarea, denetatik. Bai. Nola antolatzen zarete? Bueno. <laughs> Aleginak 13 omen dira eta, esaerak, orduan, hori biltzen gea, 9, 10, alegintzen da. Orain arte ondo moldatzen gea, bat, claro, bakarlana ez da, baina batekin da bestekin lotuz, ba, orain arte, bai, esan duzu, esperologia, ba, esperologian zorionez, leku karstikoa edo karaitze dau, Aralar inguru hortan, eta orduan hor sortzen dira kobazuloak. Eta garai baten, Arin Dorronsoro apaizak egin zuen Alamuzko katalogo bat. Eta orduan, harrezkero, zuk aipatu duzun bezala, ba, beste Jon Fontela, hau, basapizti honek, ba, dana miatu ditu, eta handik aurreago sartu, eta orduan, esperologik aurrerakuntza ikaragarria ekarri du. Lehen iristen ez ziren lekuta iristen dira, eta orain mundu mailan ere leku harrigarriak zera topatzen ari dira esperologiari esker. Eta orduan, azaleratzen ari dira pixkana, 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 hainbat leku, baina hori, nik uste dut hori, sekula ez dala bukatuko, eta gero horiei buruzko indusketak egitea, horrek lan luzea dauka, eta orduan beste belaunaldi batzuk ere jarraitu beharko dute. Horregatik komeni da, gu baino gazteagoak ere gauza horietan pixka bat lotzea, bestela hor bukatuko da gure historia. Eta nola ikusten duzu belaunaldi arteko transmisioa? Badatoz ez dakit ikerlari gazteak, elkartearen ingurumarietan badaude gaztetxoak, ze elkarte askotan eta askok elkarrizketa askotan esaten digute, ez? Arazo hori ari direla edukitzen, ez datorrela atzetik beste belaunaldi bat helduko diona jardunari. Nik uste dut, hasieran, ezkor izatea erraxa da, esaten dugu gazteak eta gizero da. Ez, pixkanaka badaude. Beti bezala, lehen ere gazte guztiak ez ziren gauza guztietan implikatzen? Orduan, beste ekimen bat daukagu aldizkaria, Nondik aldizkaria, eta hor bertan ere, ba, ja, dauneako, gu baino askoz ere gazteagoak diren, mutiko eta neskak ari dira ean beraien ekarpenak egiten. Orduan horrek pozten gaitu. Aipatu dut denetarik dagoela, ez? Eta urteko egitarauari begiratuta egon dira liburu aurkezpenak, egon dira hitzaldiak, Itano ikastaroa ere bai, eta baita adimen artifizialari buruzko hitzaldiak ere, hor ere, ba, erronka berriei ere saiatzen zarete eusten. Bai, Ez? lehengo kontuak eta oraingoak. Memoria historikoa ere bai, hor ere, hasieran, Ataunik errezela hasi ginen, da gero beste elkarte batzuekin batea, eta hor jarraitzen dugu bidea iriki nahian, oain frankismoakin gaude pixkat lotuta, baino nik esaten deana frankismo aurretik ere memoria historikoa herrina, ba, han dago eta hori aztertu behar da, eta ondorengoa, hor da, etengabeko memoria hori. Eta galdera ez dizut ondo ulertu. Azean, adimen Hau da, adimen artifizialaren hitzaldia ere egin zenutenez, ba, ea aurrera begira ere, ba, jarri zaretela eta Ba, adimen hori ere. artifizialan inguruko hitzaldi hori egun berean bertan behera utzi zan, Ai. hizlariak ezin zuelako. Ez dakit zerbait gertatzen zaio. Ara. Orduan, bain, udaberri aldeo, pentsatzen du horri heltzea. Gai hori hor dago, hainbeste entzuten da, badakigu gutxi gora behera ze esango don. Hainbeste informazioa da sare sozialetan da bar, baina aurrez aurre gauzak entzutea, nik uste horrek balio handia daukela, jendea, hala, aitzeki hortan, herri txikitan batez ere, jendea elkarreana elkartu egin da. Bestela, eta herri handitan berdin? Nahiz eta asko ez izan. Kultura oso minoritarioa da. Orduan gure entzulei ere deia egingo diogu, Xuxuxeatzeko, Ataun Ikerren webgunea badaukazute, atauniker.org, aldizkaria ere nondik aldizkaria aipatu duzu, eta bueno, esango diogu ontzeluei, interesa balin badute ere, ba, ez dakit bazkide egin daitezkela, ez da? Bai, ez da oso garestie. Ja, debaldekoa, 30 euro urtean. Nahiko simbolikoa da. Eta bitartean, ba, aukera, informazioa, publikazioak, bueno, nahi onak, Ataunekin lotura izan, nahiz bertan, o nahiz kanpokoak sartzen diren horrek ematen dio poza, baina handik badaukate, hor, hari hori oraindik, etengabe dago, ez? Horri eutsi beharra dago eta bitartean aurrera. Ba, eskerrik asko, Jesus Aizpurua gurera etortzeagatik, pixka bat ezagutu dugu gehiago zuen jarduna eta adi jarraituko dugu, ba, zuen egitarauа, eta esan bezala, ba, entzulei ere deia egiten diogu begiratu dezaken, miatu dezaten webgunean eta informazio gehiago nahi badute, ba, eskatzeko lasai, ondo pasa larun batean. Berdin. Ea ondo ateratzen dan, hala uste dugu. Seguru baietz, eskerrik asko, Jesus. Zuei bai, hurrengo arte. Entzuleok, goizeko 11:53, Gorka Orbizuren zilarra entzunez egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituan gonbidatu gehiago eta gai gehiago ere hementxe bigarren kafean Naiz Irratian zarete. Mila motibo. Naiz Irratian, bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on, Euskal Herria. Goizeko 8:00 eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8:00 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Goizeko 11:47 entzuleok, eta aurrera egin behar dugu. Bueno, gai batekin ere nolabait azken orduetan bueno, aritu garelako edo izan duelako, eman duelako zer aztertua eta zer hitz egina. Aldarri batzuk agur honetan, egun nahi nituzke etzan. Ganbarakoan ene trikota kendu baitut holtzan presan. Ta publikotik hor xistu batzuk entzun ditut esan esan. Bai titiak ditut eta ileak barkatu ez gira mezan. Honi matxismo deitzen zaiola gaurkoan behar dut esan. Silabak ere balio bezan norberak pentsatu dezan. Silabak ere balio bezan norberak pentsatu dezan. Elixabet Etxandi ari ginen entzuten bere bukaerako agurrean, Zuberoan Muskildin izandako bertso saioa, joan den asteburuko larunbatekoa. Bai. Silaba txapelketaren bigarren faseko bigarren kanporaketa. Hori da. Eta bertan, bueno, ba, trikotak kentzerakoan, jertseak kentzerakoan, publikotik norbaitek txistu egin zuen eta horri heldu eta horri erantzunez jarri da bertsotan. Erantzun ederra eman die, bereziki gustatzen zait bukaerakoa, ez? Ea hausnartzeko deia egiten du, ez? Eta zer pentsatua ematen duela, ze badirudi, bueno, hasi ziren txapelketak duela hilabete batzuk, Nafarroako finala jada jokatu zen, larunbatean izango da Bizkaikoa, Xirabakoa dentzat pixka gehiago falta da, eta iruditzen zaigu eremu horietan hantxe gaudela gu euskaldunok, gu sanok, gu pertsona zintzo kulturzale eta ez dakit zer gehiago. Bai, hor geratu ze, gero hortik nahiko zenuke jarraitu jartzen progresista eta hor ja zalantzak sortzen hasi zaizkit eta, bai. Moralki, ez dakit, ez, denak hantxe gaudela ja pertsona ikasiak eta pertsona irakurriak eta Bai, ja, dekonstrukzioaren lanak eginda, eta Bai, eta hantxe agertzen zara eta bertsola txapelketako, ba, faseetako batean, saio batean, emakumezko bertsolari bat igotzen da oholtzara, jertxeak kentzen du eta txistuak entzun behar ditu. Eta, bueno, ba, uste dut oso ondo egin duela berak, agurrean azpimarratzen matxismoa dela. Ze egongo da oraindik baten bat etxean pentsatzen duena, jo, ze, gainera, ez, berarentzat ondo, jertxeak kendu duela eta ze gorputz polita eta horregatik egin dugu txistu. Eta ez, oso ondo Elixabet esateagatik, hori matxismoa dela, eta ba, ez dugula onartuko, eta bertsozaleok ez dugula onartuko, elkarteak ere, bertsozale elkarteak ere gaitzetsi du, erasoa, eta, aize saio asko geratzen dira aurretik, eta badakite ez dela azkena izango, baina izan bedi. Ba, izan bedi, zalantzarik gabe eta bai, inongo ezbairik gabe. Ba, goaz aurrera, goizeko 11:00 pasatxo ditugun honetan, azken ordukoari heldu behar diogulako, eta hortarako Bilboko estudiotara egingo dugu segituan bidaia, hantxe Itxaso Leon lankidea dugu, eta Itxaso, egunon? Egun on bai, ba, azken ordu honetan jakin dugu emakume batek salaketa jarri duela Adolfo Suarez Espainiako gobernuko presidente ohiaren aurka nagusikeriaz eta larderiaz egindako abusu eta sexu eraso jarraituengatik adingabea zenean hasi zirenak Espainiako poliziaren Madrilgo familia eta emakumearen arretarako unitatean abenduaren 9an aurkeztutako idazkian jasotzen denez. Salaketa horretan jasotzen denez, gertakariak 17 urte zituenean hasi ziren 1982ko azaroan eta 1985ko amaierara bitartean luzatu ziren bai 2014an hildako abokatu eta politikariaren bulego profesionalean, bai haren etxebizitza partikularrean. Salatzaileak deskribatzen duenez, 3 urte horietan hainbat ukipen jasan zituen, felazioak egitera behartu zuten akusatuak bere gorputzean eiakulatu zuen eta koitoa bortxatzen ere saiatu zen hori guztia bere baimenik gabe eta larderiaren eta nagusitasun abusuaren ondorioz. Idazkian gogora ekarri du halaber Suarezekin bere bulego profesionalean izandako lehen topaketan Suarezek esan ziola bai berak bai Juan Carlos erregeak bazekitela aldez aurretik 23ko kolpea emango zuela eta tropek gorteetara iristeko behar izan zuten denboran Valentziatik irten zirela uste zenetik, bazekitela kolpeak porrot egin zuela eta horregatik geratu zela hain lasai bere eserlekuan eserita eta esan zuen ez zuela inolako meriturik. Hori azken ordukoari dagokionez, eta gaur goizean ere aipatu dugu hiru pertsona zauritu direla ostegun honetan Bizkaia 637 errepidean Erandio parean izandako istripu batean, hiru ibilgailuk eta autobus batek talka egin dute segurtasun sailak jakitera eman duenez. Ezbeharra goizeko 8:10 gutxi aldera gertatu da eta ezkerreko eta erdiko erreiak itxi behar izan dituzte. Ondorioz, 3 kilometroko autoilarak sortu dira berriki amaitutzat eman dituztenak. Antza denez, autoetan zijoazenak dira zaurituak, arin zauritu dira dena den eta iturriek ez dute oraingoz argitu autobuseko bidaiarien artean zauriturik ba al dagoen. Hori ere trafikoari dagokiona eta besterik ez oraingoz 12etan itzuliko gara azken orduko gehiagorekin eta eguneko informazioa errepasatzen. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta bai eguerdiko 12etan informazio gehiago jasotzeko aukera izango du hementxe. Naiz Irratian, bigarren kafean zarete entzuleok eta hurrengo gonbidatua segituan aurkeztu behar dizuegu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Kantatu nahi, orduan kantatu, dantzatu nahi. Bilbo, Alkiza, Kanada, Zuberoa, Amerikako Estatu Batuak, Londres, berriro ere Alkiza. Kepa Fernandez de Larrinoak ez daki geldirik egoten, eta eskerrak. Bere geldiezintasunaren ondorioz, besteok ere ikasteko aukera daukagulako. Antropologo, irakasle eta idazleari esker, gehiago ezagutzen dugu Gladys del Estal, gehiago ezagutzen dugu Zabaltza kasua eta gehiago ezagutzen ditugu gure dantzak, festak eta ospakizunak. Gauza batzu ezin dira programatu. Eta espero bezala aurreikusten genuen, liburuz beteta ekarri du hementxe boltsa eta liburuekin etorri da gurera Kepa Fernandez de Ikaragarri polita iruditu zait, sartu eta esan dionean Mairi, bai, bazpada txuletatxo ekarri izkiat eta txuletak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 liburu. Asko esan nahi du, ez? Asko esan nahi du, eta gu pozten gara, eta horregatik gonbidatu dugu bigarren kafera, kafe bat hartzera, nahiz eta ez dakidan, Kepa, hauxe lehenengo galdera gaurkoan, ea norbaitek kafea eskaini dizun. Ba, gaur ez, ia esan ez, nik nire buruari bai. Eta nahi al duzu orain kafea? Hartuko nuke, bai, gustura hartuko nuke. Kafea, nik jarriko diot kafea. Deskafeinatua badugu, bai, jarriko diot nik, nere esku. Bueno, orain bai galdera serioagoak, hementxe dugu eta esan bezala Kepa Fernandez de Larrinoa, eta nik aipatu dut antropologo, irakasle, idazle, hiru horietako zeinekin identifikatzen zara gehiago? Bai, zaila da, batera etorri dira. Nik irakurzale handia naiz, amorratu naiz, eta irakurtzetik agian idazterako jauzia emango nuen. Eta hor idazketa zera irakurtzetik etorri da, eta irakastea bizimodua izan da. Bi hoi, aurreneko bi hauei lotuta, orduan pixkat, una gauza pixkat homogeneoxo eman du horrek, bai. Festak aipatu ditut nik, ospakizunak, dantzak, bueno, ikasi dugula, zuri esker, zure ikerketei esker, gehiago dakigula, baino anitza da zure ikerkuntza esparrua, ze gauza asko landu dituzu eta nik ere aipatu dut leku askotan egon zara. Bai, bai. Esaten dute el que mucho abarca poco aprieta, ez da. Eta orduan pixkat, bai, ni jakin minak eraman nau hara hona, ez da? Euskal mundura, antropologia anglofonoaren mundura, baita ere Ekuadorra, Ekuadorren ez duzue aipatu, baina ni Ekuadorren izan naiz, hango Amazonian, hango indigenekin ikerketa eginez, baita ere hain zuzen ere, irrati saio bat, hango kofan jendearekin haien hizkuntzaz, programa bat, proiektu bat aurrera eraman genuen, formakuntza eta gero irratia tresneria, eta era berean irratsaioak ere bai. Orduan bai, jakin gurak eta agian egon ezinak, edo gelditu ezinak, eta bai, jakin gura eta bai. Badakit hau galdera zaila dala, baina badaukazu ikerketa lan kuttunik? Ba, berezia egiten zaizun baten bat, edo bereziki harro sentiarazten zaituen baten bat. Bai, bueno, Zuberoko pastoala, maskaradak, oso hunkigarriak izan ziren. Ekuadorrekoak bai, parte handi bat, bai, nik uste dut, Zuberoko hunkigarria izan dala, bai, gero batez ere, teoriaren barruan sartu naizenean, poesiaren atzian zer dagoen, nondik etorri zan, o antzerkia, errituala, pertsonaren kontzientzia, gai horien inguruan, bai, lehenbiziko kontzientzia, lehenbiziko espresaera, sentiberatasuna, horiek dite bai kutunenak, eta nik, bai agian, nola izan bai nahi Zuberoko toki horietan, antzezpen horietan, parte hartzaile ere bai, ikertzaileaz gain, orduan barrutik ikusi dut, sentitu zirrara hori, eta agian, ba, kutunena bai, igual, horixe dut, bai. Bai, esan dezakegula, Kepak, inauteria, adierazpen performatiboa, antzerkia, beti oso presente dagoela zure lan guztitan edo gehienetan. Ikusi dut bai hor, El Teatro y su doble liburua. Uste dut, garrantzi handia dauka antzerkiak eta espresioa zure lanetan. Bai, agian, nik ez baitakit, ni noraino naizen pixka bat autista bat, eta orduan, ez oso soziala, eta orduan, nola horri aurre egiten diodan holako ikerketan eta holako harremanetan sartuta. Pixkat, ni oztopo komunikatibo horri aurre egiteko estrategia hau bilatu dudan bizitzan, pixkat hola jende artean ibiltzeko. Eta atentzioa deitzen zaite bai, bueno, zure argitalpen bat, ez? Nola kontatu eboluzioa umeei? Ez da umeentzako liburu bat, baizik eta, bueno, guztiok hausnartzeko, edo nola jo tekla hori, umeengana iristeko eboluzioarekin. Bai, eskatu zidaten liburu hori onartu nun idaztea. Alde batetik, bai, eboluzioa antropologian beti presente dago, horrean dago. Ba, nik antropologia soziokulturala ikasi nun, beraz, eboluzioaren kontuk, laga gelditu zien nire formakuntzan. Hala ere, nerabean eta unibertsitatera joan aurretik eta unibertsitateko lehenbiziko urtetan ere bai, nik neure kasa, halako liburuak irakurtzen nituen, ez da? Eta garai hartako eboluzio nozioak eta gaur egun oso asko aldatu dira, ez da? Baina, bai, eta Liburu hori niretzako importante izan zen kognizioan oso barruan sartu nintzen. Eta kognizioaren bueno, garapena. Eta burmuinaren tamainak eta neuronen konexioak eta zenbat burmuin mota ditugun bai gizakiok eta baditugu bai Homo sapiens zani, ja, dentalari dagokiona, baina baita ere reptilei eta ez, narrasti horiei dagokiona eta aurreneko mamifero horiei, bai, ez da. Eta orduan, bueno, hola nitzako, bai, umeentzako liburu da, umeei eboluzioa kontatzeko, esan nahi baita zea dala. Ba, kuadroak agertzen diela, galderak erantzunak, beraz, gurasoek edo irakasleek eskoletan, bueno, gida bat izan dezaten, bueno, nondik nora, gai hau jorra daitekeen, esan dezagun. Ginenean erreza zirudien. Musika igo dugu eta aukera eman diogu Kepari kafea dastatzeko, bestela, hitz egin eta hitz egin bestela aukerarik gabe, hoztu egingo zitzaion. Erraza. Eta horrelako lan marduleen artean, liburu potolo ikerketa luzeen artean, batzuetan olerkiak. Eta nola iristen dira olerkiak zuregana, nola iristen zara zu olerkietara? Ez dakit, zera, ez, in retrospektiba esateko, ez da, atzea begira. Ba, ni hasi nintzen, Bilbokoa naiz, eta han Bilbon nintzala, euskera, bueno, Bilbon nintzala, 17 urteekin Madrilen antropologia ikastera joan nintzen, eta, bueno, giro hortan, ba, euskara ikastekotan, eta ni erdalduna bai naiz, han, hola etxean jaioa, eta giro erdaldunean hazitakoa. Orduan nik, euskara 16, 17, 18 urteekin, euskara ezagutu nun eta irrikan, zera, ikasteko. Eta orduan baserrietan eta hola eta biltzen nintzen, morroi euskara ikasteko, Tolosaldean, normalian. Eta hor nintzala, ba, hoxe, momentu baten, Bilbon, pisu bat, hor parte zaharrin, bueno, goiko parte zaharrin, oraingo, toki zea ez, Zabalburu azpi tarte hortan, barrio auzo berezi horretan, han pisu bat, hartu nun, pixkat palanka, pixkat horrez, holaxe bat. Eta han, ba, hoxe, bohemia hortan, ba, hasi nintzen idazten, ba, pixka nire, ba, sentimenduak, nire, bueno, ikusten nituenak, ba, barnean, barnean agertzen zitzaidana. Eta hola, hoxe, hala, agertu zan, eta, bueno, agertu zan, bazela Bilbon, poesia sari bat, Gabriel Aresti izenekoa, eta, bueno, poema josi nituen, bialdu nun poemarioa, eta zoritxarrez, saria neri eman zidaten. Ja kondena jaso nun poesiaz gehiago idatzi behar nuela, segitu behar nuela. Eta hola suertatu zan. Eta gero, ba, hori zan, lehenbiziko poemarioa, gero Tolosa etortzen nintzen, Alkizan, 83an, zea, ba, baserritarren, hitzak eta bizimoduak eta gauza guzti horietaz ensaio bat, idazteko. Eta, bo, beste poema batzuk idatzen ditu, eta Tolosan San Juan, poesia saria o literatur saria bazan, bialdu nituen, hor nitunak eta, ba, horixe. Kondena handiago. Kalte handiago egin zidaten saria ematean, ze horrek zen, oh, idatzi behar dut, eta orduan idaztearen tormentu horretan, bueno, ba, segitu dut, poesia idazten. Eta, ba, ez, goztik, bueno, idatzi dut, eta poesia eta antropologia. Eta, bueno, antropologia gehiago zentzu akademiko baten, zen, bueno, azken, ba, unibertsitatean, ogibidea baldin bada, ba, idazkera estruktura berezi bat eskatzen dute, eta orduan, bueno, estiloa eta, ba, teknikak eta, modu batekoak dira. Eta poesiakoak zero kontrakoak. Orduan pixkat tirabira tensio handi bat badago hor. <laughs> Eta, bueno, hoxe, hor ibili naiz tensio horretan. Aipatu dut nik hainbat herrialde aipatu dut Kanada, aipatu dugu Ekuador, aipatu ditut Amerikako Estatu Batuak, bueno, Londres. Orain, denboraldi batean geldirik egoteko asmoa duzu? Bai, bueno, gauza personalak diela eta bai, bueno, nik nire buruak eta nire bihotzak eskatzen dit beste zerbait, ezta? Baina, bueno, itxoingo dut pixka bat agian 2 urtez, eta hor bizirik irauten baldin badugu, ba, ikusiko dugu zer egin, baino bai, buruz asko mugitzen naiz. Fisikoki nire muga dira Alkiza, Tolosa, Villabona, <laughs> gehienez Donostira noiz behinka, baina bueno, Donostin ez dago gaur egunean giro handirik, bueno, nik ez dut ikusten giro handirik, han, zea nire burua lasai sentitzeko. Orduan, bueno, hemen ibiltzen naiz. Villabona, Alkiza, Tolosa, hor. Bueno, zuk aipatu duzu geldirik zaude, bueno, geografikoki edo bueno, etxetik mugitu gabe, baino ez zara geldirik egoten inoiz. Ez, burua beti ba, kia dariola. Orain dela gutxi adibidez, argitaratu duzu Estos ojos afilados, poesia liburua gaztelaniaz, orain dela hilabete bat. Bai, ba hoxe, ba, hemen aurrean daukat ekarri dut badaezpada. Bai, eta bai, Madrilen argitaratu dute, eta, bueno, ni pozik nago esandako, ba, kritikarekin, argitutako argitarekin, editorialak oso hitz politak esan ditu, oso antropologiko dela, dio baita ere, eta orduan, bueno, ba, pozten naizen ikusten dut momentu hontan, posible zaidala poesia, antzerkia eta antropologia lengoaia ezberdin batez, artikulatzea o nahastea, artikulazio bezala nahastea hitza ulertuta. Ni, izugarrizko bitxikeri iruditzen zait, liburua, bakizu, batez ere niretzat, bigarren parte hori butoarekin, proposamen hori egiten duzunean, ez, olerkien bidez, proposatzen duzu buto, dantza, buto performantzetarako, bueno, aitzaki hartuta gero beraiek interpretatzeko eta izugarri, ez dakit, ausarta iruditzen zait, eta oso interesgarri. Bai, ba, pozten naiz zuk, hori esatea, ze zu antzerki mundutik zatoz, zaude, eta egongo zara, luzez, eta beraz, bai, buto, bai, buto, performatibitate o antzerki mota honek, zer lotzen diot, ezta? Gorputza erreari, zea, zahartzeari, egoera lazgarri bati. Eta poemario osoa, zera bi pertsonen arteko harreman berezi batez, da, beren, baten bikote honen, pertsona baten, azken segunduak, gelditzen zaizkio eta kontzientia da, ezta? Eta biak elkarrekin daude, elkarri begira. Eta orduan begi horiek ze ikusten duten, zer barnatzen duten, eta ezer esan gabe ze ulertzen duten, ezta? Elkarri, elkar nola, bat, sentitzen duten. Eta buto espresabide horren bitartez hori, moldatu edo gorpuztatu, irudikatu nahi izan dut, bi dantzarien mugimenduen bitartez. Pero berek, buto dantzariek, egiteko, ez da nik, sentimentu sorta bat, sentimentu elkarrizketa sorta bat, deskribatu dut, dantzariek, bek sentitzen duten bezala, ikusten duten bezala adierazteko. Nola dala da, ze, ez, bertsolaritzaz hasi gara pixkat hemen, kontu hau, eta bueno, bertso jartzailea badago, eta bertsolariak badaude, eta agian analogia hori dagola, esan genezake. Ja, zure olerki gai jartzaile bezalakoa edo. Bai. Igual, entzulei pixka kontestuan jartzeko, buto dantza zer den, eta hori, ba, bueno, bigarren munduko gerra eta gero sortzen den dantza garaikide mugimendu oso oso berezia Japonian, ez? Bai, badu erro erritualat tradizionalak kakotx artean zen, han Japonen teatro antzerki klasikoa da, no, kabuki, eta beste formula batzu bai, poesian eta poesia kantatua. Eta hor, bigarren gerra, munduko gerraren ondoren, batez ere Nagasaki eta Hiroshimaren esperientziat jasan da, gorputzak erre ziren, argazkiak ikusten dira hor, biluzik, ze gorputzak, auskalatsuak, begiak, trauma bat, ez da, batez ere, biziraun, zutenak, esperientzia txar hori, lazgarri hori biziraun zutenek, trauma ikaragarria izan zitzaien, eta orduan, zergatik ni eta zergatik ez beste hori, eta Japongo bizitza osoan, oso memoria historikoa, oso traumatikoa zaiet. Eta buto, agertzen da, horri erantzuna emanez, erantzun artistiko, estetiko, bai, minbera, emateko. Eta hor sortzen da mugimendu mota batzuk, gorputza, apaintzen da modu berezi, batez da hautsak, zera mamuak balia bezala, gorputza bera lienzo bat bada, ez da, eta han, pintatzen baita Hiroshima eta Nagasakiko, zeak ondorio horiek. Eta hori ikusi nun aproposa, nire istorioa, beste modu batez kontatzeko. Ze azken baten liburu hau, eta aurretik, beste bi liburu poemario erderaz idatzi ditudanak, historia honetaz, dihardute, jirabira dabiltza. Hemen beste modu batez egiten dut, eta poemarioaren barruan, gauza bera buto hartu dut, nik kanpotik egoera hori ikus dezadan, saiakera hortan behintzat. Aipatu duzu, antropologia dexente dagoela zuen olerkietan, zuen poesian. Alderantziz, non kokatzen da poesia, ikuspuntu antropologikotik? Galdera ona, hor, poesia, askok uste dugu poesia lehenbiziko humanitatearekin batera sortu zela. Eta orduan, nolako momentua izan zen, eta nolakoa zan poesia hori. Orduan badira, bai, antropologian ikasgai izan da. Eta batzuk joan dira, lehenbiziko kognizio hori hitzen bitartez. Eta bai, hor ikusten da, poesia guk mundu moderno hontan ezagutzen dugu, ulertzen dugu zea dela. Liburuan idatzitako hitzak, ez da? Orduan paperean eta norberak, bere isiltasunean edo beren bakardadean edo bere burukotasunean, irakurtzen duen gauza bat. Baina berez, poesiaz, zentzu primitibo, hastapenezko horretan, ulertuta zea da, poesia kantua, mugimendua, apainketa, gorputz apainketa, hori dana batera datoz. Orduan, baduzu, ekintza, fisikoa, ahozko ekintza, eta baita ere, Melodia, ezta? Soinu berbala, soinu musikala eta gorpuzkera mugimenduan. Orduan, hiru gauza horiek batera sortzen dute o sortu zuten poesia. Eta poesia omen sortu zen kontzientziarekin batera. Bata bestea gabe ez daka, horrek ez daka zentzu handirik. Beraz, poesia zea dago, momentu baten norbait kontzientze da zer den eta galderak sortzen zaizkio, zertako naizen, nur naizen, nora noan, nondik natorren, bueno, galdera filosofiko horiek, ezta, eta hoxe Shakespearen esan zuena, ez, to be or not to be, ez, izan ala ez izan, eta ba, hoxe hor mundu hori, ezta, oso espekulatiboa, eta espekulatibo danez, antropologoa joan dira gaur egunean herri primitibotzat jotako jende horiengana. Eta ez dakigu estrategia ona dan ala ez, baino dagoen bakarra irudikatzeko, pentsatzeko, fantasia egiteko, gu lehenbiziko humanitatea nolako izango ote zan. Galdera horri erantzuteko. Eta orduan, ehiztariak eta frutu eta basararen biltzaileengana joan ziren. Bo, gaur egunean, ba, hemen bezala, zera, 20. Mendeko frutu biltzaileek eta ehiztariak nahiko absorbituta daude. Baina 19. mendian, ez zan, hain, ez zeuden hain absorbituta, eta orduan hara jo zuten, antropologoek haien, bueno, poesia, kantuak, errituak ikastea. Ta hor ikusi zuten, ba, mundu oso konplexua zala, askoz konplejoagoa geurea baino, zentzu horretan, estetikaren aldetik eta sormenaren aldetik. Eta, ba, hoxe, kantua, musika, gorputza, horiek batera jartzen direnean, zirrara bat, sortzeko, orduan poesia sortu da, eta orduan poesia errepikatzen da. Ba, guk ere gorputza jarriko dugu, hementxe irratsaio honetan, ba, Kepa Fernandez de Larrinoak, ez dakit, Kepa Fernandez de Larrinoari darion pasio hori, gure uhinetan ere, ba, entzulerengana heltzen, saiatzeko. Kafe bat hartu dugu Keparekin, baino bigarren kafea izango du saio honek, eta uste dut bigarren kafe baterako gonbidapena ere egin beharko diogula, luze, lasai eta sakon, hainbat gai eta hainbat esparrutan hizketan jarraitzeko. Kepa, eskerrik asko gaur gurera hurbiltzeagatik, plazer bat izan da, eta zuei deitzeagatik, laster arte. Izan ondo. Zuek ere bai. Goizeko 11:31 eta Xabier Zeberio eta Liam O'Malleyren artean egindako Salento kantu hau ari gara entzuten, eta kantuaren atzetik, gonbidatu gehiago segituan Ander Zubillaga izango dugu gurekin, dagoeneko gurean da, baina segituan aurkeztu ere egingo dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Goizeko 11:33 entzuleok eta bagoaz segituan aurrera zuek guztiokin, beste gai batzutan murgiltzera. Aspalditik ezagutzen dugun lagun bat gurean izango dugulako hurrengo minutu hauetan, eta tira, egin berri duten kantua ere aitzaki. 50 urte doinu berriak jantzirik, etorkizuna badator musikaz beterik, halaxe abesten dute egunotan kaleratu duten abestian, We Are The World formatuan ikasle mordoak osatutako kanta, arrazoia antzematen erresa, Isidro Larrañaga Musika Eskolak 50 urte betetzen dituela. Isidro Larrañaga beloki soinu jole handiaren inguruen inoiz aritu gara saio honetan, hark abiatutako eskolak akordoia zuen erdigunean, eta Ander Zubillaga ez zen bizi orduan noski, baina bera ere akordoiaren botoietatik pasatakoa da, aritutakoa, sei sokek bizitza aldatu zioten arte. Gitarratik apostu egin bai, eta musika eskolaren zuzendari bihurtu ere ondoren. Zenbat urte daramatzan kalkulatzeko inoiz erreferentzia izan da bigarren kafea. Zuek baino bat gehiago esaten dit Anderrek, beraz esango nuke 8. ikasturtea behar lukela honek, baina gero kontuak ondo egingo ditugu. 8 urteotan, 9 urteotan asko ikasi, hazi, musikari mordoa zuzeneko musikaren bidean jarri, eta batez ere elkarrekin jo dezaten apostu handia egin du Zubillagak Isidro Larrañaga musika eskolan. Hontaz eta beste hainbat kontutaz hitz egiteko gurean dugu Ander Zubillaga. Ander, egun on eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egun on, eskerrik asko. Zer moduz zaude? Oso ondo, oso ondo. Bueno, aste gogorra izaten ari da zuentzat, bai, aste gogorrak. Bai, bai. Dena prestatzen eta baina bueno, ja bihar da egun handia, así que gogokin. Joango gara gero kantu hau nolabait aletzen eta aztertzen, ze askorago ematen duen kantua da, asko eman behar zuelako, Ander. Musika eskola baten instrumento asko erakusten dira, 50 urte betetzen dituen musika eskola batek ere, bueno, aldaketak bizi izan ditu, garai batean aipatu dut, akordeoia eta akordeonista bat erdigune, gaur egun, askoz zabalago eta beste instrumentoetan murgiltzen dena, eta akaso horrexegatik Joxe Mendizabal akordeoiarekin hasten da kantu honetan, eta kantuak beste esparru askotara garamatza. Hori da, bai. Bai, hoi zan ideia hasieratik, ez? Lehengo ikasturtean komentatu nien, ez, ikasleei, Bueno, ikasleak daude taldetako irakasgaiak ite itegu, ez? Eta komentatu nuen, jo, ba, polita izango zan hurrengo urten, ez? Abesti bat itea denon arten. Eta hasi ginen ja lehengo ikasturtetikan, ba, pixkat forma ematen abesti honi, ez? Eta bai komentatu nien, ba, bueno, azkenen ideiak ekartzen jute zian, ez, klasetara, eta esan nien, jo, ondo ongo zan, ba, estilo ezberdinetatik pasatzean abesti bat sortzea, ez? Eta estilo ezberdin horietan, ba, bueno, murgiltzea pixkat atmosfera horietara, ez? Eta bueno, pixkanaka joan ginen osatzen, eta egia esan oso oso gustoa, ba, emaitzakin, ez? Oso, oso polita geratu da, eta gustora bai. Trikitixa girotik pasatzen ari zen abestia eta beste kolore batzuk antzematen ditugu hemen segituan. Ikasle ugari, ikasle hauekin aipatu dut, akaso apostu sendoenetako bat Ander azken urteotan izan dela konbo formatuan, musikariak instrumentu ezberdinak elkarrekin jotzen jarri, eta hori ere nolabait bideratzea zuzenekoetara, hor proiektu ezberdinak sortu dira. Proiektu horietan ere musika joera ezberdinak daude, zaletasun ezberdinak, eta zaletasun horiek ere nolabait tokia, topatu behar zuten kantu honetan, horrexegatik ez dakit. Trikitixa kolore horiek entzun ditugu, orain rock giroagotatik, bueno, denetarik badu kantuak. Musika eskolan ere baduzuelako denetarik azkenean. Bai, hoi da Bai, bueno, hasierako urte hauetan, ez, 8 urte hauetan, ba, hasieratikan bai hasi ginela, ba, taldeekin, eta bueno, guain arte, ba, egia da, ba, pop rock formatuan edo in izan deula dena, baino aurten justu, 50 urte hurrenakin, ba, bueno, apostu handi bat egin deu, eta lokal berri bat hartu dugu, eta bertan, ba, taldean entsaiatzeko lekua eta izateko. Eta aurten hasi gea, ba, ja estilo ezberdinak ere eta formatu ezberdinak osatzen, ez? Adibidez, ba, txaranga sortu dugu erromeria taldea baita, eta estilo ezberdinetako, ba, taldeak, ez? Eta, bueno, hori ere reflejatu nahi izan dugu abesti hontan, baina bai, ba, zerbait berria da eta, bueno, ba, ilusioekin, ez? Esan liteke lehen aipatzen nuen bezala, ba, pixka bat akordaiaren presentzia gutxitu egin dela, joerak, garaiak eta bestelakoak direla, eta beste instrumentu batzuk hartu dutela indarra, baina esango nuke joerari berari utzi baino, zuk zerorrek markatu duzula pixka bat joera bat, batez ere aipatzen nuen taldekako batze horretan insistentzia berezia egin duzula. Bueno, akaso konfirmatu dugulako urtetan, ez? Musikak nonbait zentzu hartzen badu elkarrekin jotzen dela, edo behintzat hor badagoela, edo bazegoela kontu bat pendiente, gure akademizismoan, ez? Bai, dudik gabe, bueno, ba, urte guzti hauetan zehar nik ikusi detena, ba, musikari bezala izan da, ba, zenbat eta zenbat, jende ikasi duna instrumentu bat, ez? Urtetan zehar, ze jende askok urte askotan ikasi izan du instrumentu bat, eta ez da gai, ba, norbaitekin jotzeko, ez? Neri gertatu izan zait, ba, hitz egiten lagun batzuekin, eta, bai, ba, ni 8 urte ikasi nuen pianoa, eta jo, ba, gehatzea eta, ba, ez, abesti errex bat 4 akordekin jarri eta jotzen du batea, tal. Uf, ez, ba, osea, paniko hoi, ez, norbaitekin jotzea, jo, da, danen gauzerik politena, osea, zerbait, zentzua ematen badio, ba, instrumentu bat ikastea, da taldean jotzea, ez, eta hasieratik oso garbi ikusi nuen hoi, eta da, ba, karentzia bat ikuste dutena, ez, musika eskola gehienetan, eta hortikan nijoa, bai, ba, guztiz. Eta horrek ez du esan nahi, Ander, ikasle batek, talentu, gogo eta foko handia duenean, haren, bide musikal akademikoago bat eta intensoago bat landu behar ez denik, horrelako kasuak ere badituzu eta goi mailako ikasketetara bideratzen ari diren ikasleak eta bestelakoak, baina jakinda denak ez duela bat edo beste izan behar eta nolabait ulertu behar dela, ez, ikasle batek ze behar dituen. Hori da, bai. Hoi baita beste arazo handitako bat izan da, ez? Azkenen ikasleak izan ditzazke, ba, perfil ezberdinak, ez? Osea, zuk esan duzun bezala, ba, izan daiteke, ba, musikari bat ja, ba, base handi bat duena eta ja beste pauso bat nahi duna eman, ez? Esaten duna, jo, ba, niri hau asko gustatzen zait eta nahi dut profundizatu asko, eta jo, ba, guk ahal den guztia egite dugu hortarako, eta, bueno, de hecho, ba, nere ikasleetako ja bat baino gehiago, ba, bideratu ditut, ez, kontserbatoriotara, eta han daude ikasketak egiten, ez? Baino beste asko beraien helburua ez da hori. Eta hortan itsutzea zu, akats ikaragarria litzateke. Hori da, eta nik hori oso garbi ikusten dut, daola jendea jutean aurrea, ba, ikastea musika, baina gehien bat ondo pasatzea, ez? Eta nik gehien bat hoi ikusten dut garbi, ez? Instrumentua ikastakon nik uste dut garrantzitsuena dela ondo pasatzea, bestela ez dauka zentzurik. Eta horixe saiatze gea egiten, ez? Eta taldean jotzeak, nik uste dut hor, ba, zea asko daukala, ez? Garrantzi asko dauka, ze taldean jotzeak sortze izun zirrara eta esatea, guau, osea, ikasi nik hau nere kisa bakarrik jotzen, eta orain beste batzuekin nago jotzen, denak batea, eta denak batera, ba, sonatzen du, denak bat, ez? Osea, ez dakit nola esplikatu, baina, eta hoi sortzen du zirrara, ba, izugarria da, ez? Eta edozein adinetan, ze ni goatzen naiz, ba, hasi ginanen konbotan eta, ba, ja adin helduagoko, ba, berrogeitik gorako jendea ere, inoiz jo gabe zegoena norbaitekin, ez? Lehenengo aldiz jo zutenen, abestia bukatu eta, guau! Osea, esan ziren, zer da hau, ez? Osea, osea, ez Bai, ikaragarria da, sinestezina da, bai, sinestezina da. Beste ikuspuntua jartzeagatik, bueno, zorionak, zentzu bikoitzetan eta eskerrik asko. Nire semea daukat eskolan, Bai, badakit, bai. Eta urduri eta ordua sartzen etxean biharko emanaldirako. Eta ni juten naizenean, bila edo eramatea edo nik ikusten dudana da kriston ekipoa eta kriston pasioa. Irakasle guztien ez dakit, asko maitatzen dute egiten dutena eta transmititzen da. Eta hori izugarrizko ekipoa da, guraso bezala super pozik, motibatuak daukatu umea, galderak egiten etxean, informazio gehiago bilatzen, musika zale bihurtzen, ez dakit, eskertzekoa da kanpotik. Jo, ba, hoi baino hitz politagoik ezin dut jaso ja gaur, nik uste, eskerrik asko benetan. Hor garrantzitsua uste dut, Ander, Maik aipatzen duen hori ere gertatzeko dala, irakasleen profila, ez? Eta irakasleen dualitate hori, uste dut zuen irakasle guztiek neurri handiago edo gutxiago batean direla batetik, bide akademiko hori osorik, egin dutenak eta ikasi dutenak eta formatu direnak, baina bestetik zuzeneko musikan bizirik daudenak eta ulertzen dutenak dualitate hori, noiz ikasle bati, teknikan, estutu egin behar zaion eta noiz ikasle bati azaldu behar zaion, kontuz, hau zure beste bost taldekideekin elkarbanatzen duzunean, horrela eta honela bideratu behar da, ez? Eta uste dut profiletan asko dagoela hor, Maik aipatzen duen hortatik, ez? Bai, guztiz ados. Ba, hoi, nik uste dut oso garrantzitsua dela eta beti saiatu izan naiz, ba, irakaslek, musika eskolan dauden irakasle guztik, ba, zuzenean aktibo egotea, oso garrantzitsua ikusten, ze hoi da errealitatea eta ezautzen dute zein dan errealitatea benetan, zer dan taberna baten jotzea, hori da errealitatea benetan, ze, bueno, Leidorren egiten daun superkontzertua, nik ikasleei esate dut, hau ez da errealitatea, bale? Osea, hau da, bueno, izugarrizko montajea eta disfrutatzeko zerbait, baino gero, taldeko ikasleekin eta askotan jo izan dugu, ba, leku txikietan eta abar, ez? Eta pixka bat, ba, hori erakustea ere, irakasleak ikustea, bale, hemendikan bideratu behar diot, ez? Eta, ba, ikustea esan duzun bezala, ba, karentziak eta gauza horiek, eta bai, segun instrumentua, ez? Igual gauza gehiegi ari da jotzen, ba, gero taldean jotzeko, imaginatu, ba, pianista batek, zera, gauza asko egin ditzazke, ba, igual, ba, gauza gutxiago egin behar ditu, ez, taldean jotzeko, ez molestatzeko beste instrumentuei ere, ze gauza gehiegi ere, ba, kalte egin dezake. Orduan, bueno, ba, gauz guzti horiek baita pixkanaka ikastea, eta esan dugun bezala, ba, beste instrumentu batzuekin jotzen, ez? Bestela ezinezkoa da gauza horiek ikastea benetan, esperientzia hori eduki behar da. Bihar 50. urteurren horrek izango du nolaiteko mugarri berezia, Tolosako Leidor aretoan, urtero urtero eskaintzen den Gabonetako jaialdi berezi hori, ba, are bereziago urteurrenarekin batera, arratsaldeko 7:00 hasiko da, Oraindik sarrerak edo gonbidapenak, ez dakit nola den? Ez, doan da eta ez da behar. Ez da ezer behar, bertaratu eta sartu daiteke. Eta sartu, bai. Bai, bueno, 6:30etan irekitzen dira ateak. Hori da. Eta hor ja, ba, zuen tokiak har ditzakezue, eta hor ikusiko dituzue, ba, musikari arituagoak, hasi berriagoak, denetarik, baina sorpresa batzuk ere biltzen ditu nolabait kontzertuak, Ander, eta nolabait badago hor urtemugarekin berezitasunik. Bai, hori da. Esan beharra dago baita, kontzertua 7tan hastea, baino 6etan kale jira bat ingo deu, Ibarrako lokal berritikan hasita, ba, bueno, kaletan zehar, trianguloraino joango gea, bai txarangarekin eta bai trikitelariekin, kaletikan, eta gero, ba, hurbilduko dira ia Leidor aldea, eta jendea sartzen dagoen bitartean ere, ba, hor pixkat amenizatuko da sarrera hori, eta gero, ba, hoi esan duzu bezala, ba, 7tan izango da kontzertua, eta bai, abesti mordoa joko ditugu, eta gaina, ba, aurten pixkat, berezia nahi izan dugu egin, ba, 50 urte hauek ospatzeko, repaso musikal bat ingo dugu abestien bitartez, dala 70garren hamarkadatikan, ba, gaur egun arteko abestiak, ba, joko ditugu, ez? Hamarkadaka, ba, 70garren hamarkadan, ba, hamarkada horretako abesti batzuk, 80garren hamarkada, 80, 2000, eta bueno, pixka bat, ba, urte guzti hauetan egon diran aldaketak ikusteko, eta baita, ba, gehienok, ba, abestia oso ezagunak dira, eta nik uste dut, ba, gure gaztaroa eta gogoratuko diguten abestiak ere hor egongo dira. Gure beldurrak gainditzen. Lehen pausotik handira goaz. Aipatu dugu Ander, bueno, 8 urte direla, 8 kurtso zuk musika eskola zuzentzen duzula, baina irakasle lanetan, dexente lehenagotik ere aritutakoa zara, eta horrek ematen ditu halako, bueno, ba, paradoxa edo istoriotxoak non badiren zurekin oso ume ikasten hasi, zurekin bizitza guztia ikasten jarraitu, eta gaur egun hainbat taldeekin jotzen, batzutan zu zeu ordezkatzen, eta ikasketak egiten dabiltzan ikasleak, ez? eta pentsatzen dut horrek ikaragarrizko, bueno, asebetetzea eta, ez dakit, harrotasuna sortu behar duela, ez? Ba, bai, guztiz. Bai, badauzkat, bueno, bat konkretuki, ez, Alain, eta beste ikasle batzuk ere, ba, berandugo sartu dianak, baino konkretuki hori, ba, jo, ni goatzen ez bea, ba, 8 urte zeuzkanetikan, ez, da honekin, orain ez dakit zenbat dauzkan, 18 edo 19, eta, claro, ja, ba, ikustea txikitatikan zuen grina hori, ez, eta ikustea gaur egun, ba, ja, musika munduan guztiz sartuta dagoela, eta talde pilatan ari dala jotzen, esan duzun bezala, ba, sustituzioak ere egin izan dizkit, eta, bueno, ba, jo, ba, bai, kriston harrotasuna emateu, egia esan, eta poza. Bera txikitatik zurekin dagoena, baina 8 urte hauetan, bueno, ba, zuekin, konbo horietan, talde horietan ikasten egon den jende asko dabil taldeetan jotzen, ez? Eta pentsatzen dut horrek nolabait baieztatzen duela ere, ba, zentzu bat bazuela apostu horrek, eta beste ikasgai bat den hori, ze hau ere agertu behar da, azaldu behar da, talde asignatura, talde ikasgai horrek ez du esan nahi bestea baztertzen denik, alegia, zuk ikasten duzu zure irakaslearekin bateria, harekin edo beste irakasle batekin ere, ba, solfeo edo bestelakoak egin ditzakezu, behar duzuna ikasi, harmonia ikasten baduzu zure piano irakaslearekin, baina gero nolabait uztartzen dira ikaspen horiek taldean. Eta taldea apostu hori egin zenutenetik, mordo bat dira, beste erromeria, pop edo dagoen danako taldeekin jotzen ari diren musikariak, eta uste dut horrek baieztatzen duela, ez, apostu hori, bueno, pixka beharrezkoa ere bazela. Bai, bai, nik uste baietz. Ba, bai, taldeetan egon dan jende asko, gero deribatu da, ba, beste talde batzuk sortzea edo sortuta zegoen talde batzutan jotzera, ez? Goatzen naiz behin, oso kuriosoa izan zan, ze, bueno, ba, abeslari bat, zebilen bila, talde baten bila, ez? Bere abesti batzuk bazituen, eta bueno, hasi zan, ba, oi, galdezka, ez? Eta nahi galdetu ziaten, a ber, nere ikasleen batzuk edo animatuko zian, eta azkenen talde osoa osatu zuten, ba, musika eskolako ikasleek, ez? Eta, joe, osea, da, como, ba, ze polita, ez? Hemendikan ikasi dute da, bia, osea, ia idea talde bat osatu dute, eta, hor dabiltza jotzen, ez? Ba, oso polita bai. Ander, aipatu du 50 urteotan, gauzak nola aldatu diren, baina 8 urte hauetan ere aldatu dira, esango zenuke Azken hamarkada honetan, pixkat zuk musika eskola, Isidro Larrañaga musika eskolaren zuzendaritza, gidaritza daramazunetik ere gauzak aldatu direla? Bueno, aldatu, nik ikuste dutena musika eskolan bertan izan da, ba, zea bat, ez? Eboluzio bat, nik hartu nunetikan, ze hor, ni hasi nintzanean, ba, askoz ere instrumentu gutxiago ematen zian, bai, ez zeuden ez haizezkorik, bateria ematen zen, baina gutxi, ez zegoen kantua, bueno, instrumentu pila bat ez zeuden, ez? Eta, bueno, hor apostu egin nun hasieratikan, ba, instrumentu gehiago jarri, eta taldeen apostu hori, ez? Eta urte hauetan ikusi detena, ba, realmente funtzionatzen dula eta jendeai gustatzen zaiola proiektu hau, eta bueno, ba, hazkunde bat, ez? Eta, bueno, ba, bai, pozgarria da, egia esan. Ba, ikustea nik buruan neukan proiektu hori forma eman eta jo, jendeari gustatzen zaiola eta funtzionatzen duela, ba, hoi, ba, izugarria da. Aldatu dira garaiak, gaur egun, ez dakit, inoiz esan edo aipatu izan da, ez, musikaren grabazioa ere demokratizatu egin dela nolabait, bueno, ba, gaur egun gutxirekin ere grabatzea erresagoa delako, zuek apostu hori ere hasieratik egin zenuten, musika eskolan estudio bat ere badago, eta pixkanaka estudio hori gainera joan da sendotzen, handitzen eta finkotzen. Horrelako, jakin minak dituzten ikasleak ere hurbiltzen zaizkizue, aizu, nik etxean jo nahi nuken ere burua grabatu, maketatxo bat egin, baina ez dakit eta materiala eta ikasi eta horrelakoak ere gertatzen zaizkizue? Bai, bai, noski, bai. Dauzkat, asignatura bezala ere ematen dugu, ba, musika produkzioa eta grabaketak eta gauza guzti horiek nola egin. Justu bihar Leidorrea ikasle horietako bat badator gainea, ba, komentatu nion nahiko balu ikusi nola den, ba, montaje bat, mikrofoniak nola jarri behar dian, teknikoarekin egon, ikusteko, nik esan nion, teknikoak ez dizu esplikatuko gauzak, baina bakarrikan ikustea profesional bat lanean, ba, hoi, pila bat ikasten da, ez, horrekin. Eta bai, eta gero, ba, hoi, taldeak grabatzearena ere, eta, bueno, ikasleak ere, ba, daukanen jakin min hoi, ez, jo, ba, nik gitarra bai nahi dut grabatu etxen, edo ahotsa grabatu nahi dut, nola egin dezaket? Bos, gaur egun esan duzun bezala, ba, nahiko diru gutxirekin lortu daitezke, ba, aparatoak, eta grabatzeko erreztasuna handia da. Orduan, ba, bueno, alde hortatikan nik beti, bai, laguntza ematen diet, ze oso interesgarria da gaina zure burua grabatzea. Ander Zubillagari bere musika eskolagatik ari gara galdezka, baina bueno, aurten disko bat ere kaleratu duzu 2025aren barruan, zuzeneko disko hori, zure bakarkako musika proiektu hori, ze gero beste hainbat proiekturekin ere jotzen bazabiltza, baina zure bakarkako proiektu musikal hori nola dago? Pentsatzen dut musika eskola bat kudeatzek ere askotan kentzen diola denbora, ez? Sormenari eta bestelako lanei, baina ez dakit bazabiltzan, egia esan galdera hau ez diotan derri egin inoiz mikrotik kanpo azken aldian, beraz, hemen irratian gaudela baliatuko dut, ari al zara kantuak egiten? Bueno, hola guantxe bertan ez, ze hontan nago zentratuta ez, eskolarekin, baina bai dauzkat, ba, bueno, ideia batzuk eta, bueno, abestiren bat bai daukatela ja bukatuta eta, pentsatuta, ba, hemen urtarriletik aurrera edo, bueno, ba, pixka bat udara bitarte hontan, ba, abesti batzuk sortzea eta bai, nahiko nuke beste hirugarren diska bat konposatu, así que bai, hortan gabiltza. Tira, ba hori ere iritsiko da, iritsi behar duen unean, baina momentuz Anderrek begiz jota duena biharko emanaldi berezi hori, arratsaldeko 7:00 Leidorre antzokian izango dena, eta Isidro Larrañaga musika eskolaren 50 urte ospatzeko balioko duena. Kantua orain arte lasai eta osorik entzuteko aukerarik ez dugu izan, gainetik hizketan ari ginelako, eta berau izango da, ba, eguerdiko 12etara eramango gaituena. Ander Zubillaga Artano, mila esker, gozatu bihar eta jarraituko dugu kafeak hartzen. Mila esker zuei benetan. Etorkizuna badator. Ba, etorkizunean ikusiko dugu Mai Gorostiaga Pozo, ze aurtengo azken saioa gaurkoa egokitu zaizu Mai, baina datorren urtean, ez dakit. Oh, hasieran gustatu zait Goiurik esan dian. Gaur azken programa eta Goiurik esan dit, aurtengoa, Mai, lasai, aurtengoa azkena, baino jarraituko zea. Esan du, nere azken programa da, ni banoa, ez zaituztet berriro ikusiko, kaletik ikusten bazaituztet. Ze dramatikoa hori ez du esan. Lasai, lasai. Mai Gorostiaga Pozo, datorren urtera arte. Plazer bat, Urte berri on eta gauza horiek. Goiuri Zeizarandia. Bihar arte. O, ikusi berri dut pertsona bat, hortik pasatzen, Bai? azkenekoz, ba, duela 13 urte ikusiko nuen, eta aurrekoa duela 7 urte Korean. Hara? Bai, akaso entrevista egin beharko genioke, urte amaitu aurretik. Koreako, wow, hiriaren izena orain ez datorkit, baino jatetxe bat dauka, eta bertan oso ondo jaten da, eta euskal sukaldaritzaren gauzak txertatzen ditu, eta oso interesgarria, bai. Bueno, harrapatuko dugu. Goiuri Zeizarandia, bihar arte, goizeko 10:05ean hemen izango gara entzuleok, Ander Zubillaga, agur, agur, agur. Gero arte. Eta entzuleok zuek plazer baduzue, bihar goizeko 10:05ean gu hementxe izango gara. Orain informazioaren txanda, Naiz Irratien. Keep calm and bigarren kafea.